Oso pozgarria da, ez da, eundaka gazte, espotak euskaraz eta euskaratik ez da pentsatuta hori interesatzen zaigulako egiten. Hori da bidea, ez? Azkenean, mugikorrak asko erabiltzen ditugu, ikusentzunezko asko kontsumitzen ditugu, eta nik uste dut aukera badaukagula. Gero eta gazte gehiago dagoz, euskaldunak direnak, Euskal Herri osoan, eta behar dena da hori animatu, eta jakin euskaratik eta euskara sortzen dana ere, asko kontsumituko dela, komunitatea handia garelako eta interesa dagoelako beste hizkuntzen ikuspegitik eta. Nik uste Euspot dala aukera bat euskerazko edukiak sortzeko. Bai publizitatekoak, baina baita ere fikzio euskeraz sortzeko aitzaki bat, ez? Uste beharrezkoa dela eta gaur egun egiten ari dela saiakera bat fikzioa euskeraz egiteko. Orduan, horrelako lehiaketek ematen dutela aukera, formatogian txikiagoan edo merkeagoan euskerazko produktuak egitea. Eta beraz, sortzailentzako eta bereziki gazteentzako oso garrantzitsua da. Euspota aukera bat, gazte sortzaileendako publizitatean ekiteko, ez? Lehenengo igual 18 urte azpikotan, bai da publizitatean sorkuntzan hasteko aukera oso proposat, aitzakia bat, eta gero apurtxo bat, bai, daukoguna gure etorkizuna honetara jarrita edo komunikazioa bideratuta, beste aukera bat, inkluso bultzada bat. Kriston aukera emate euskula gaztioi behintzat euskerazko bidixoak da sortzeko, eta gaina guri guztetan jakula hori kriston aukera da. Eta beti euki izan dugu parte hartuko gurren urtean, baina eta azkenean parte hartu dugu. Gisa esan da ez ginen espero, ikusitza hortengo bidixuak pentsatan ginen beste batzuk izango ziela hortengo irabazleak, baina harritxuta eta postasun ondixakin hartu du sarisa. Bai, berdin. Kriston kalidadea dago, eta gainera 18tik berako kriston kalidadea dagoela. Eta hauken olan, batzuk olan guztau jakunak eta olan, baina azkenean guria urten da, eta oposik. Esan, bagenekiko negia lan txukunen genula, pixka, gogoak bagen egiten irabazteko, baina ez genuen espero irabazte, eta gutxiago bi irabaztea, hori esan. Iruditzen zait, sariak ikusita, hori dela itzakirik onena, ze azkenean zuk zure lagunekin, edo ikastolan, edo unibertsitatean agian egin dezakezun lan txiki bat. Horrelako sari bat lortzeko aukera izateak, hoia itzakio berena da. Internet bete behar dugu, ez, euskaragaz, eta gaur oso pozgarria izan da ikusita talentua egon badagoela, eta euskaratik sortutako spotak zirela, beraz, oso ondo eta zorionak.